Kaixo denoi, atxalde hon, poze mate, hola, jendia bildu izanak. Bueno, hola pixkot, ekimen bat, pentsatu deuna, bueno, bakizue gaudela taldetxo bat, ez oso handia, gaude momentuntan sei pertsona aste beteko, greba, ose greba, jangabe oteko asmoakin, beste bi bintza seguru aste buru netorreko jala, eta, bueno, hola. Gure asmoa, bueno, arrazoia, bueno, errostegia oso kontra gaudela, zizula errostegia ikia nahi, naiz eta, bueno, poru aldudeko agintariak, edian erre, asmo horrekin aurrea, eta pentsatzen dugu asmoare badala, ba, nola bai guk etxitzia, ez, eta aurrea inala, ba, guk etxitzia, ba, ez dozteginik, eta, bueno, azten goie, eta, hola, ez, eta, aia zin nahi dugu, ba, ez gara asmo horrekin. Aik erre ideala, baina gure oso konbentzimendu haundiz, gaudela, ba, errostegian kontra, eta jarraituko dugula, baina arte bezala xe, ba, horren arrazoiak aiaziz, horren arrazoiak zabalduz, bueno, ez dago harri bat izan da, informazio ezkutatzea, eta hola aurkeztu dugu ez, gezur raundi, erraustegiaren, gezur raundiaren aurkako bosegre bat bezala, horren aurrian, gu jarretuko dugu, aiaziz, da, informazioa zabalduz, eta hori guztiak. Maribel. Zatxo, bakar, zaten bai. Bueno, ba, egunero hori, ba, arratzaleko sasturietan. Ba, eta, bueno, molatzen ari gehala, egunero. Eta gero baita ere, egunero baita ere, eguardian egingo degula nola baiteko ekimen bat irian zehar, ba, informazioa banatzeko. Eta prinsipio, baita ere zehaztu dugu, larun bat honetan, eguardian baita ere, amabitan, gizakate bat, abiatuko dugula hemendik Diputazioko Gipuzkoa plazara nio. Ez da animatu, hemen ego gara zazpi egunez, hotel honetan, eta hor du, ba, turismotik aparte bada gauzarrik inek, Donosti alde honetan. Beraz, animatu, babesa eman, jende animatu herrietan etortzeko, eta ez ditzak ide txarrari izango, ba, jende askartu gale madu herrietan ere, zergatik ez, Errenterin, edo Lezun, edo Astigarragan, edo Gosegre bat egiten jarraitu du. Nik ama boste egunea. Bueno, ideak hor daude eta beharra ikusten dugu mugitzeko, ez? Askotan galdetzen digute, esperantza baduzutek elitzeko mostru hau, infraestruktura, azpigitura, erraldoi hau. Bueno, esperantza kingabitzako urte askotan, ez ditugu batalla asko irabazi, baina bueno, batzuk bai, ez? Eta orain dikene Bizkaian handago kosta inguru harriotan, Lemoizko horrimoi puskak ez dakiten azarra egin, eta zainek esango zuen ugare horrela gelituko zela, bueno, orduan esperantza bat badakagu, mugituta batez ere posibili dugula frenua bota gaur egun aurrean ditugu politiko hau eri, kulturik ez daukate, gelitzeko eta pentsatzeko eta reflexionatzeko. Interesa beharroa da, garrantzia handia dute beren buruetan. Beraz, beharra mugitzeko eta esperantza nik uste dut beti izan behar dugula, aldaketa politikoak ere nahi ditugu, ez? Laguntzeko guri kalean egiten duguna ba, instituzioetan eta bar, eta beno, binaririk ez dut espero, baina dena bultzadakin aukera izan dugu, izango dugu gelditzeko eta gestio kudeak eta hobeto bat atolatzea Gipuzkoa. Nafarroa bide horretan ari dira eta estadoko zenbat herri aldetan ere, bai, badakigu Asturiasen atzera bota dela, Madriden eta Ordabiltzalaren mugimenduan atzera bota nahian erraustegi bat, eta horrelako beste herrietan. Beraz, animo eta zuen laguntzakin aurrera. Levantar la tapa que quieren poner, no pasa nada, aquí no pasa nada, ya no hay confrontación. Pues sí la hay
así espontáneamente parece que florecen las contestaciones. Bueno, pues os decimos, venid para lo que queráis, para ayudar, para estar un día, dos, para uniros en la huelga de hambre o para apoyar, sin más. Ya que un día también, bienvenido sea. Cada día vamos a hacer una charla a las 7 de la tarde y una proyección a la mañana. Van a venir los sindicatos y se van a reunir con nosotros y con los que estemos. Y vamos a estar dando información en la calle. Venir con lo que tengáis, pero no con bocadillos, por favor. Porque da muy bien de comer en este camping. Con agua. Eta baila. El sábado vamos a hacer una cadena humana desde aquí hasta la plaza de la Diputación. El domingo a las 5 también vamos a hacer una sesión de danzas del mundo, así como homenaje a la tierra y a la solidaridad entre la gente que estamos por defenderla. Y bueno, eso. Gracias por venir, porque estamos un poco asustados de encontrarnos aquí solos. ¡Y nos vamos a comer! Sendagilea, itzaldia oraintxe bertan emango diguna, sendagileen taldekoa, hauek ere urte asko dara mate, kasi gure aina, amabost urte burruko honetan, sendagile talde bat sortu zute errausketa eta osasuna alorra edo sektore hori lantzeko, informazio biltzeko, itzaldiak emateko, informazio emateko jendeari eta formatzeko eta horren berri emateko, beraz. Oraintxe bertan egingo du itzaldi hori, Jose Luis Paulien dugu hemen, sendagile horien taldeko kidea, eta, bueno, itzaldia emango digu, gustu handiak. Vale, eskerrik asko.